Gaurkoan, zapia jantzi dut, izan ere Muskizeko jaiak hasi dira. Ekainaren 23an gaude eta datorren uztailaren batean amaituko dira. Baina gaurko eguna berezia da, edo hobe esan da gaua, San Juan gaua dalako, eta hemen Susien jaitziera ospatzen da. Lurraldeko kultura eta folkloreanen alde dabil Lintxarri taldea, hori dela eta gaurkoan Nataliarekin lotu gara, eta berak kontatuko digu pixka bat zer nolako sentsazioak dituzten aurten pregoilarien artean egoteagatik. Konta iguzu, Natalia, zelan sentitzen zarete? Momentu honetan pitintzo bat urduri, baina disfrutatuko dugu pilo bat eta gaude jaietan, así que primeran. Super, da guretzako esperientzia oso ona, zeda lehenengo urtea egiten dugula, así que emakumeen eta mutilen rolak aldatu nahian, orduan hori egongo du mezkla raro bat dantzen artean, aber zelan ateratzen den. Batzutan arpa ezberdina daukagu, hori ona da, gauzak ezberdinak izateko eta politago geratzeko. Koldo eta Inar. Oso ondo, eta zuek zarete pelota sale taldekoak, ez? Nola ditzen da taldea? Barbadun. Bai, eta 50 urte bete ditu talde honek, ez da? Bai. Eta horregatik gaurkoan zer izango zarete? Pregoiatzaileak. Gu elkarteko txikienak gara. Baina ez dira txikiak gude jaia gozatzeko gogoak. Jai eta dantza eta jai beti joan dire elkarrekin. Goda Muskizeko jaia. Gure herrian igual jaietako gauza bitxiena. Badaramagu gutxi gora bera, pentsatzen dugu 35 urte, ez gaude ziur, baina hortik gutxi gora bera. Auzo bakoitzak egiten zuen bere San Juana da. Baina momentu batean erabaki zuten, San Juana da erroldi bat egitea eta hori izan zen San Juana da municipala. Lehenengo urteetan igual 500, 700 zuziria banatzen ziren. Orain dela 10 urte 1500. Iaz izan zire, 3000. Eta aurten gehiago izango dira. Kalkulatzen dugu gutxi gora bera 3008. Muskiztarrontza da nik esango nuke gure ekintza bereziena, baina urtean zehar. Eta ezaiguzu, nahi, zergaitik da berezia gau hau? Ez dakiz, urte guztietan egitzen delako. Ez dut ideiarik. Sua, jendea... Jente asko, sua... Galdera zaila da, Ez que... txikitatik joan gara eta... Gau berezia da, gustatzen zaigu, etorri egiten gara, urte guztietan etortzen gara. Denok... Denok elkarregit egoteko. Harrigarria dela ikustea nola iaizten den jende guztia, antortzaekin, piztuta, zumi bat antzeko. Azkenengo ohitura bat da, Muskiztarren ohitura, orain dela ez dakizen bat urte daramagu horrekin eta gau importantea da. Da beti eskatu duzune desiua, beti initzen da. Berezitasun hori esango da, jende guztiak hartzen duena, bai hemengoa, engurretatik edo zein lekutatik. Ni lekitxotik nator, urtero, 15 urtitatik, ze nitzako da, ez da, beste munduko gauza bat, asko gustatzen da. Hemen ez dago inor ere ez da musikoa bat bez, dena dira bilokoak. Arrotzen gaituena da hau, oso berezia da guretzat. Gazteontzat, helduentzat, denontzat. Susien jaitziera ikusi dugu eta oraingoan Susien jaurtiketa ere bai. Ibilbidearekin gelditzen gara, baina argi dagoena da Susien gau hau oso berezia dela hemen Muskizen.